Don, kikilikon, saltzatika, tortolika, de buluzon. Aitona Martxelon, Amona Martxelon. Eskubiderik ez dago! Eskubiderik ez dago! Eskubiderik ez dago! Eskubiderik ez dago! Ez dago eskubiderik! Ez dago! Inondik ere ez dago eskubiderik! Por cierto, Txirri. Bai? Zertarako ez dago eskubiderik? Ez dago eskubiderik! Bai, baina zertarako edo zergatik? Eskubiderik ez dagola esaten ari aiz mirri eta ez dakik zergatik ez dagoen eskubiderik! Oh! Ik esan duk ez dagoela! Begira zergatik ez dagoen eskubiderik. Pailazoen egunkaria? Bai, pailazoen egunkaria, baina zer dio pailazoen egunkariak? Txegiak? Entzun ondo mirri. Matxin zirkoan foka gaixorik dago. Angina izugarrizko batzuk harrapatuta, oean, omen dago, zera, oeraturik, foka. Ta dioenez, inork fokarik non dagoen jakin balu, ba, idat bezala onelako edugun gara. Txirri, Zer? nik bazegiat foka bat non dagoen? Bai? Ba, mesede handia egingo iokek zera matxin zirkoari, nik zidearik ez daukat. Iztakin foka bat non dagoen? Foka bat? Hemen, Euskal Herrian fokarik? Bazeok foka bat oso famatua. Euskal Herrian badagoela foka famatu bat? Jakin ja, esango diat. Ja. Entzun. Bai. Txirrita, mirrita. Txiribiton! Ikusten nola badagoen foka bat? Hori foka baino itxas de elefantea da. Ai, zideak ditut birri honek. Ita. Orduan, bai. Txiribiton eraman genezake matxin zirkora kontrato bat egitea. Bai, ez da idea txarra mirri, baina ez du nahiko. Txiribitonek ez du nahiko. Txiribitonek ez dik nahi izango, baina gezur txiki bat esartzen baldin badiogu. Zer gezur esan dezaiokegu. Esate baterako badakik Txiribiton atletik zalea dela oso. Bai! Eta esaten baldin badiogu atletikek jokalari bat behar duela. Eta orduan fokaz Txiribiton! Berandu bai, ez du importa. Ez dakik Txiribiton zein nolako ideia dugun. Badakik atletikek, bai, Bilboko atletikek jokalari baten, atzelari baten beharra du. Bai. Eta pensatu diago mirrita nire artean agian izan indekela. Zeiru izan zai. Bai? Nahikokek atletiken atzelaria izan? Egia esan, hau, hobe ditzake hau, atezainarako. Zergatik? Ate guztia estaliko lukerako! Tira. Baina atzelari bezala, bikaina izango da gure Txiribiton. Haundira eta indartsua denez. Irri, oa enpresarioari fokarena ezatera. Telefona ditugu. Bai. Oan txinoton! Ekarriko dizkiat, atletikari jantziak, Txiribiton. Hori da. Bitartean Txiribiton ikusi ze prestakuntzak egingo dizegun. Nonbait, Clementek telebistaz ikusi behar omen ditu gaurko afroak. Ikusi. Hemen gainean jarriko haugu.
dituk, eta baloia... Hau izan diteke baloia, ja. Mirrik zera ekartzen duenean... Hemen txenago! Hemen zego. Ba, txiribiton ez kezkatu. Hau da, ez da zuri gorria noski. Baina... Hau duk atletikek aste santurako duen uniformea. Txiribiton, entrenamendutarako hotz egiten duenez aukeratu duten jantzi berria da. Bai, gainera, nolakatua hiltzaien. Ja, jantzi traste hau. Oso jantzi ederra da. Hori. Bai, Bikaina da. dotxore. Txiribiton! Oi, zein dotore dagoen gure txiribiton. Oi, zein Nik uste, zu bizarreta inbidia zagola dauneko. Ja. Zeari, bestia jagolik. Burukoa jarri. Ea, baina zer da biltipu hau? Mangatik ez du baburua sartu. Ea, onoko hau jantziko diogu. Txapela ere behar da, neguko Bai. Txiribiton! Hau ez da txiribiton, hau da zor txiribiton. Ea, txiribiton, orain, horko traste horren gainean jarri beharra duk. Ja. Oinak hor! Eskuak hemen gainean. Bai. Golak sartzen ikasteko. Ari eta bide. Gol ederra sartuko zion pelari. Orain txiribiton, mutxurra gora aldera jarri behar du. Hori da. Mutxurra gora, arna sabeto hartzen baita. Hola. Eta orain, ea buruarekin eman behar diok pilotari, ea, 1, 2 eta 3. Nik uste honek zubizarretari kentzen diola lekua, Baina ez bakarrik atletik, selezioan ere. Baita ere, eta sudur horrekin txato nuñezi ere kenduko lioke bere. Ea, berriz txiribiton 1, 2 eta 3. Zoragarri! Galdetuko diot enpresarioria. Ea hor da bile. Aizu, enpresario jauna! Kaixo bai? Zer iruditzen zaizu gure eskaintza, ederralda? Benetan bikaina, non aurkitu duzu foka hori? Zazuk esan? Ba, emetxe genuen! Zer nolako foka! Hemetxe gaituzue, debuluzon hasierari emateko. Eta neska polita daukagu. Ja nire izquierdo. Eta gauza benetan harrigarria. Ez dakitik fitxa ondo hartuta dudan, baina 55 urte ditula dio hemen. Ze bat urte dituzu? 5. Bost. Eta zergatik daukazu bakarrik 5 urte? Ez dakizu zergatik dauzkazun bakarrik 5 urte? Zenbat urte nahi zenituzke izatea? 6. 6? Nik ere. Janirek esan dit lehenago, erizaina izan nahi duela. Enfermera alegia, ezta? Bai. Zertarako erizaina izan? Jateko kruzera. Zertarako? Jateko kruzera. Joateko kruzera? Bai. Zer da kruzera? Kruzez! Residentzia? Bai. Ba, hortarako ez dago zera izan beharrik. Gaxoa izan dare, joan daiteke? Ezta? Bai. Eta erizaina izan da, zer egingo zeinieke gaixoei? Pintxatu. Ipurdian zulatu? Bai. Baina oso neskal pro jaitzie,
Ipurdiaren erdian, Bai. Ene Maria eta Jose. Eta gero, indarra hundiz den dena, barru baino sartu? Bai. Ai. Eta zuek etorri zarete, okerez banago, Muskizetik. Hori, Euskal Herriaren bazterrian dago. Nola etorri zarete hain urrututik? Autobusez. Autobusez? Bai. Ederki. Eta nolakoa zen autobusa? Handia. Ze koloretakoa zen? Urdin eta txuria. Orduan errealeko autobusa zen? Ez? Bai. Zuek errealekoak azarete ba. Esan? Estigu esan nahi. Ez duia jolik, zer egin behar diguzu gaur hemen? Eskuaren olerkia. Eskuaren olerkia? Bai. Ea, urrengo batean oinarena egingo diguzu, baina gaur nahikoa dugu eskuarenarekin. Egin zazu bada. Honek arrautza txiki bat ekarri zuen. Honek erditzen ipini zuen. Honek gazta eman zion. Honek pizka bat frogatu zuen eta pikarone dena jan zuen. Ea zenbat pustarri ematen dizkitzuten. Ea! Azkar? Ja, 2, 5, 7, 9, 10 pustarri. 10 pustarri! Hauxe bai dela, pajaroa. Pajaroa zara. Ez? Zer zara, txoria? Ume bat. Ume bat. Aizu, Aritz Álvarez Mendikote. Marinera izan nahi duzula esan didazu? Futbolista. Futbolista. Futbolista, zertarako futbolista? Irabazteko kopak. Kopak irabazteko? Bai. Eta basoak? Basoak ez? Bai. Baitare, basoak ere bai. Eta... zer esan behar du? Eta futbolistak hortaz aparte ere diru asko egiten dute, Zaldagia. Diru asko irabazten dutela futbolistak, Zuk ere irabaziko duzu diru asko? Ez dakizu, ez duzte. Gero esan didazu ere bai, aitak eta amak lan egiten dutela. Zertan egiten dute lan? Zertan egiten dute lan, aitak eta amak? Ateratzen dirua. Diru ateratzen? Ez da gaizki. Baina diru asko ala gutxi ateratzen dute. Erdizka? Somatzen nuenik, bai. Aizu, baina, biok egiten balin badute lan, etxetik kanpo, zeinek egiten ditu etxeko lanak, esate baterako, arropak nork garbitzen ditu? Amak. Amak garbitzen ditu? Eta zuk ez didezu inoiz laguntzen? Ez dakit. Ez dakizu arropak garbitzen? Oso erraxa da. Nik badakit garbitzen? Bai. Aizu, gaina, zu gizon... Handia zarerako. Handia izatean. Gaina zu gizon abila zara. Gizon abila. Trebetasuna handikoa. Eskuakin badakizugolako ez dakizere egiten. A ber, egin zazu. Zein. Helen egin duzun zera hori eskuakin hola, klak. A ber, zer da hori. A ber, gutxi ondo. Benetan, gauza zoragarria, Artista handia. Dena den, zertara etorri zara gaurona? Abesti bat kantatzeko. Abesti bat kantatzeko, bai. Aurrak ez zaitezte eskolara joan edo alako zertxo bait, ezta? Nola da kanta? Hola? Nola da kanta? Kantatzeko? Bai. Aurrak ikasa zuen, euskaraz mintzatzen, ongi pilotan eta hobeki dantzatzen, airetun txikitun, airetun, airetun txikitun, airetun, aire,
Aire tuntxukutun, aire tun aire, ole. Abezen bat pustarri, aritzen za. Amar pustarri. Nor izango hau eta Unai Leon. Bai. Neri gezurra iruditzen zait, honelako izen batez, Bai. eta medikoa izan nahi izatea. Bai. Medikua. Saltza taldean, denek nahi dute mediku edo erizaina izan nahi, ezta? Bai. Gero ikusiko du. Nik uste zuek saltza taldea baino gurutze gorriko taldea zaretela. Bai. Aizu. Eta gainera, karatea gustatzen zaizu? Bai. Zer da karatea? Zer da, karate. Ustak zer da karatea? Aurpegiko gorra eukitzeko zera? Zer da ba? Jakiteko egiten golpeak eta gauzak. Kolpeak? Bai. Jendiari egurra ematen? Bai. Bene, Maria eta Goxe, baina hori oso joku maltzurra da, Ez. Ez? Eta nola jotzen zaio jendeari? Nola ematen zaio? Han ematen dute gogor. Gogorez? Ez. Biguin? Bai. Suabe? Bai. Ezurrak puskatzeko moduan, ala ez? Ez. Ez dira ezurrak puskatzen? Ez. Bestela? Aizu, eta medikoa izan nahi duzunez, gaixoei zer egingo diezu? Esan erosi behar dute. Zer osi behar duten? Bai. Eta aspirina emango aldiezu. Bai. Eta nondik sartuko diezu aspirina? Belarritik? Ez. Nondik? Abotik. Botik. Ondo dago. Txiribitonek behin, niri begitik antzatu zidan. Aspirina bat. Eta txiribiton zenez, aspirina izan beharren, asporona zen. Dena den, zuk ere, habilidade haundia daukazu, ezta? Bai. Badakizu, aritza ez, pinua egiten, ezta? Bai. Eta zilipurdiak. Bai. Ea ba, eskaini. Berriz, venga, segi! Segi! Zilipurdia? Osondo! Osondo, atorona! Ea zenbat pustarri! Ea, 3, 6, 7, 8, 11 pustarri. 11 pustarri! Kaixo, Nekane. Aizo. Nekane Llanos. Biota. Tenuz biota. Llanos Iota. 6 urte. Bai. Bai. Eta haunditzen zarenerako zer izan nahi duzu? Haundia noski. Edan. Ez dakizu? Lehen zer esan didazu? Ni akordatzen nahi zordea? Nik ez. Aberatsa izan nahi duzula. Egi alda. Eta zertarako aberatsa izan nahi? Gauzak erosteko. Gauzak erosteko. Zeratako gauzak? Esan ba? Horaiz. Kotxeak eta etxeak. Kotxeak eta etxeak. Eta barkuak? Ez. Ez. Eta motorrak? Ez. Eta koeteak? Ez. Bontxo. Kotxeak eta etxeak, besterik ez. Eta gaizki. Aizu, eta aberatsa izatean, zeratako txamponak nahi izango dituzu. Pesetak, frankoak, librak, lirak, piastrak, dolarrak. Dolarrak, Ez da gaizki informatuta, Nekane, Nola ezagutzen dituzu nazioarteko ekonomiaren historia guztiak, Ederki, zuk orduan, arkitekto baten lana egin behar diguzu gaur, ezta? Bai, zubia egin behar diguzu. Bai. Eta dantza. Eta dantza?
Zeratako dantza. Dantza, hola, pixka bat exotikoa. Ara, ari zaigu bada musika etortzen. Segi dantzara! Ea, 2, 6, 8, 10, 13 puxtarri! 13 puxtarri! Ai. Esan dut lehenago ere, saltza taldekoek, hobeluketela klinika bat jartzea. Ez duan aiarak ere, mediku izan nahi? Bai. Mediku, hainbeste medikurekin, ez dut uste gaxorik gertatuko danik. Gaxoa zaude? Ez. Ez zaude gaxo? Ez. Inoiz ez duzu gaxotasunik pasa? Bai. Habe, esan ze gaxotasunak izan dituzu. Zarampioia. Txarranpina? Zer gehiago? Fiebre. Eskalentura? Bai. Bai? Eta zer gehiago? Paperak. Paperak? Bai. Paperak ez da gaxotasun bat. Paperak dira idazteko. Eta nik askotan izaten dut sudurtzuloko azkurea. Hori oso grabea omen da. Medikoak esan dit. Eta bide bakarra omen dago hori sendatzeko. Baldakizu zein den. Sudurra mostutzea. Seko. Ederki. Ea, esaiguzu zein arlotan izan nahi duzun mediku. Burukoarena. Burukoarena? Bai. Buruko medikoak, horiek dira ginekologoak, ez? Neri gehiago gustatzen zaizkit, zera, tripak irikitzen dituzten horiek. Nola dira horiek, arotzak edo. Eta buruarekin zer egingo duzu? Bas. Mailuakin eman? Ez. Xerba, esan? Aspirina eman eta... Aspirina eman honek ere? Eta gero... Eta gero? Orduan burukoa baino be izango duzu optikoa izatea. Baldakizu optikoak zeiten duten. Ustakizu buruz optikoak zeiten duten? Belarriak sendatu. Bai? Oi, honek ez diguzi izten. Ederki, eta kantatu behar diguzu kanta polit bat, ezta? Bai. Ea, nola da? Are txabaletako oilarra edo? Urrestiko txitoaren abestia. Urrestiko txitoa, nagaztu inaiz, barkatu. Ea ba, nahi duzunean kantatzen az. Urrestira joan zen batea, txitatxoak urra jan zuen, estarrian geratu eta ia ito zen. Txita, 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 txom. Barakizu ere nokorain, urra nola jan behar dira, azalago gorra du eta horregatik entzen da. Txita, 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 txom. Oso ederki! Ea zenbat pustarri ematen dizkiguten. Ea... 3 alde
batetik, 6, 8, 9 puxtarri. Bederatzi puxtarri. Kontxo, ez dago bateri ondo. Neri esan zidaten, mutiko bat diatzen zidatela. Eta ara, eta elefante bat ekarri trompa eta guzti. Aizu, Jon, Jon Garza, ez da? Bai. Honek izango ditu... 80 bat urte? Ez? 7. 87. Ez? Ez. Zenbat esan ba? 7. 7 urte soilik. Eta nola diteke 7 urtetako mutiko bat onelako tramankuluarekin ibiltzea. Baina hau zer da, txitsa egiteko edo? Zer da? Hau, tokatzeko. Tokatzeko? Hola? Mugitzeko? Zer da? Zer da ba? Hau, Bai? turuta bat. Turuta bat. Nik toroto badala esango nuke. Ederki. Eta hau jo behar duzu? Bai. Dena den hau jo baino lehenago, bestela, nik uste hau jotzen astean, ziu telebistatik bialdu egiten gaituztela. Beraz, hori jotzen hasi baino lehenago, galderatxo txiki bat. Zer esan didazu lehenago, handia izan nahi duzula? Bota boloak. Zer? Bota boloak. Boloak botatzeko? Bai. Bolatoki batean lan egitea, alegia? Eta zer egin nahi duzu? Bolarena, pelotarena, ala boloa bota? Boloa bota. Txo. Ez da opizio makala, Aizu, nik beti duda bat izan dut bolatokitan. Bolako pelota borobil hori zer da? Bola bat egiten izuna mina. Ez du minik iten? Bai. Aiten du mina? Bai. Baina bomba bat alda. Boez. Ez da bomba bat. Bomba baten itxura dauka, Bai. Horretxegatik, ez du leherketarik egiten. Ederki. Orduan jo ingo diguzu? Bai. Eta zer joko diguzu? Firkoarena. Zer? Firkoa. Zirkoarena? Bai. Zirkoarena izango da. Bai. Jo bada, zirkoaren doinua. Musikari bikaina! Ea nolako puxtarri pilua daukagun. Ea, 3, 5, gehi 6, 11 puxtarri. Honelako kontzertu bikainaren ondoren, ea nola jarri zaigun deurzon gori-gori! Ea bigarren partean ze gertatzen zaigun. Txapela buruan, korbatan lepoan, gizon dotore guztiek, haize ugarik askoan. Txapela buruan, korbatan lepoan, gizon dotore guztiek, haize ugarik botak, franelazko galtzak, gizon dotore guztiei, ez dut irakatsi dantzan. Karolezko botak, franelazko galtzak, gizon dotore guztiei, ez dut irakatsi dantzan.
saltzak 30 puxtarri, eta pikak 34. Beraz, guazen bigarren zatiarekin. Bigarren zatian lehenengo froga. Lehenengo froga, zaudeten lasai, nerbioiek, ez urduri jarri, egaz izango da. Lehenen entzungo dituzue galdera batzuk, eta hoien arabera, esan berko duzue, egaz egiten duen, ala ez, egaz, ala ez, egaz. Beraz, salsa eta pika adi bazaudete, lehenengo frogarekin hasi. Egaz, kamioiak. Egaz, txantxangorriak. Eta egaz, gautxoriak. Kasuek egin. Egaz, rinozeronteak. Txiribiton abioian joeten denean, bai. Egaz, oilarrak. Egaz, Supermanek. Egaz, mirriren koñatak. Enuke zetzelango, Egaz, Mari Sorginak. Erratzan gainean, bai. Egaz, zozoak. Baina gaizki dute. Eta egaz, legatzak. Tira, berdinduak egon dira, baina zerbait esango nuke. Pika taldeak erreflexu gehiago izan dituela. Beraz, 15 puxtarri emango dizkigu pikari eta 12 bakarrik salsari. Pikarentzat... Pikari 15... Buz, soñotxu. Eta salsari 12. Ondo da. Eta guazen bigarren frogarekin. Salsa eta pika zuek zaudeten lekuaren aurrean ikusiko dituzue kaxa batzuk. Kaxa magiko, fantastiko batzuk. Bertan aurkituko dituzutena zera izango dira. Lo egiteko txapel horietako 3 kamisoi eta 3 pantufla pare. Zerrekin behar dituzuen 2 minututan? Zera, hartu eta jantzi. Baina noski, 3 kolore, 3 margo desberdinetakoak direnez, norberak bere margoa aukeratu beharko du. Ez du balio, txapel gorria, kamisoi berdearekin ez. Guztia margo berekoa behar du. 2 minutu dituzue salsa eta pika, oraindik! Minutu bat dagoneko. Tira, badirudi, naiz eta 2 minutuak oraindik ez izan, 2 taldeak nahiko berdindurik daudela. Eta minutu terdi nahikoa izan dutenez, eman dizaizkiegun zergatik ez, 15 puxtarri talde bakoitzari. Eta... zaudete honela, salsa eta pika, lotarako prest. 3. froga iritsi aurretik, zuekin, telebista ikusten ari zaretenekin egon behar baitugu.
Horrituko zarete joan den aste ezkerotik aurkeztu dugun gure diska berria. Bai, gaurko zozketan azaltzen direnak ere, izango dute aukera gure diska hori, gure betiko argazki eder horretaz aparte, gure diska berria, Tortolika ere, haien etxetan izateko, hori zozketan ikusiko dugu. Baina oroitu ere, izango dutela aukera idazten digutenek Tortolika berean ibiltzeko ere. Zuen horretarako egin behar duzen gauza bakarra zera da, gure Don Kikilikon 625 postakutxatila Donostiara idatzi, eta hor izango duzue aukera, gure Tortolikan ibiltzeko. Adieraziz, nora joan nahiko zenuteken. Gure diskoaren ale bat izateko, eta gure argazki bikein bat izateko. Eta ikus dezagun aste honetan nortzuk izan diren irabazleak. Mirri eta Txiribiton. Goiatz Legarreta, Hernanikoa! Eneko Orue, Bizkaia, Amorebietakoa! Eta Gorka Rodríguez, Lekeitiokoa! Beraz, Goiatz Hernanikoak, Eneko Amorebietakoak eta Gorka Lekeitiokoak, badakizue, Txirri Mirri eta Txiribitonen diska berriaren ale bat eta gure argazkia. Eta agian Tortolikan ibiltzeko aukera ere bai. Baina guazen hemen ditugunekin, guazen salsa eta pika taldearekin eta hirugarren frogarekin. Lotien borroka izena du froga honek. Zer egin behar duten? Lo egin aurretik zuen anai arreba artean askotan egin ohi duzuena. Ohe gainean jarri, pixama jantzirik eta almohadakin bata besteari astindu. Hemen noerik ez dugu jarri, baina nelako tramankulu batzuk ikusiko dituzue berehala. Bertan jarri dira salsa pikako taldearen aurka, eta ean nork botatzen duen nor lehenago. Beraz, 2 minutu dituzue salsa eta pikeroak, bata besteri astintzen azteko. Beraz, pika taldekoak izan dira hemen garaile. Beraz, 15 pustarri pikarentzat. Eta 10 saltsarentzat. Horremestez, zera gertatzen zaigu gaurkoan. Salsa taldeak irabezi dituela 67 pustarri. Eta pika taldeak 69, beraz, pika txapeldun gaurkoan ere. Gainera, eta joan den astean bezala, gure Tortolika diska berriaren ale bana, eta handen hastian esan genuen bezala, Seaska Iparraldeko ikastolek sortu duten jokua. Itzuli, mitzuli joku bana, partaide bakoitzarentzat. Zurea, ondi batez hauekin. Pika taldekoa! Hemen txejarri. Bakoitzarentzat bailatu. Tortolika diskaren alebana eta itzuli mitzuli jokuaren alebana.
ez dute guztia jasotzeko indarrik. Eta hainbat jokurekin eta hainbat oparirekin, gero arte guztioi. Agur! Animo, geonimo! Txiribiton, emantzak tromboi hori tortolikara, ondo gordetzeko xarpaz kontearentzat. Tira ba. Tira, Mirri. Zer, ez altzik atsegin poesiaren munduan sartzea? Ez? Zue biok astapotro batzu zaretelako, horregatik etzeizue atsegin poesia. Neri, soka saltoa gustatzen zaidak. Poesia da munduan dagoen gauzarik ederrena, liluragarriena, gozoena. Nolako txorakeriak esaten dituen txirri. Beti elkarri, moñoño eta cariño eta nire bihotzeko azukre koskorra esaten ibiltzen ditu poetak, holako txotxorakeriak. Beti enamoratuta. Gu, primera bizi gaitu poesia digabe. Tira, tira. Poesia da, Mirri eta Txiribiton, munduan dagoen gauzarik zoragarriena, liluragarriena, atseginena. Eta mundu hortan, poesiaren munduan inkusi eta aurkitu ahal izango dizkiagu hainbat eta hainbat jostailu gainera. Guri poesia, ni fu, ni fa. Tira ba, neri poesia atsegin zaidanez, goazen aurrera. Venga, Kontxo! Kontxo! Mirri eta Txiribiton, zein leku zoragarria. Hau, zoragarria, liluragarria da hau. Hau, harrigarria da. Eta hau, aiton zarba da. Zer? Kaixo, aitona. Kaixo, moñoña. Kaixo, neskatxa. Kaixo, matatxa. Zer, zuek biok ere poetak? Zer, zuek biok ere kroketak. Poetak. Gu ez gara poetak. Nere iloba pankrasietani poetei inspirazioa saltzen ibiltzen gara. Inspirazioa? Zer da hori? Respirazioa? Aspirazioa? Bazegiat, reparazioa. Mirri, mesedez ez txorakeriarik esan. Inspirazioa, zera da? Poema eta politak egiteko gauza goxoak asmatzeko zera. Zer zera? Zera bada zera. Bai. Zerako zera hori, ezta? Bai, zerako zera, zeratzeko zera. Hala! Hemen Euskal Herriko zealarien txapelduna! Zuek ez duzu inspirazio beharrik. Zuek ez duzue nire iloba pankrasiren arroxa gorria usaindu beharrik. Arroxa gorria? Eta zertarako dituzue ba ordu horiek? Arroxa gorria usainduz gero? Bai. Poetei inspirazioa ematen diete. Txiribiton, usaitu ezak, La Rosa. Venga, motel, ez da ezer gertatzen da. Txiribiton, Kontxo, hartu zak, arroxa. Hartu arroxa. Mirri, beste leku hau ere zein zoragarria den. Neri iruditzen zaidak, lehengokuaren bezalakoa. Tira, Mirri, ez moxoloa izan. Hemengo paisai guztiak badute beren zera. Hori sesan egia. Dena benik nahiago diat, zertxo bait jatera joan. Konforme. Guazen bai, jatetxeren bat aurkitzen dugu. Guazen. Txiribiton, guazen zertxo bait jatera. Txiribiton, guazen zertxo bai jatera. Baina ez aldu gozerik. Baina,
Gaxorika dago, txiribiton. Txiribitonek badaki zer egingo dun. Zuaitz azpian etzan eta siesta botaniko di. Beraz, egin dezala. Enamoratuta zeok. Enamoratua? Bai. Zera, neskatxa horrek emandako larrosak, zora biatu egindik, mariatu egindik. Tira. Txiribiton, gu behintzat bagoaz, gero arte. Ez baduk etorri nahi, horregon, gordinflon! Ederki, bapo baskadu diagu. Bai, motel, nik uste nian poetak aizez bizi zirela baina. Bai, ondo elikatzen dituk. Txiribiton. Zer du txiribitorek hor? Garz! Zer egin du txiribitorek? Ez egia zer duen baina. Hala! Poematxo bat idatzi du. Txiribiton poeta bihurtu. Ea zer idatzi du. Dira, lasai Endo, txiribitorek. irakurri egingo diat. Irakurri. Oia. Pankrasi, ene pankrasi. Babarruna platerka da, baina hobeak hasik. Gure txiribiton maite mindurik dago. Poeta bihurtu zaigu. Ea. Ea, zer dion. Pankasi, polita zera. Bai polita, azure irrifarra. Bai goxoa, azure begiak. Ambulantzia batetik. Tira, mirri, errespeto pixka bat. Txiribiton poeta handia maite mindurik zegok, bihotz zirraradik, beraz, errespeto pixka bat izan behar du. Segi bai Nik jarraituko dut irakurtzenea ziridatzi duen. Ni mutua naiz. Baina nire lagunek abestuko dizute ezagutzen dudan maitasun koplarik politena. Ta zein da? Ikusi nuenian. Ikusen nuenian? Hori jartzen du? Ni zure sudurra iruditu zitzaidan anpola igorria? Baina txiribiton, ez, tira, mutil, lasaitu adi. Baina honelakoak esaten badizkiok neska bati, ez duk sekulan beren maitasunik lortuko. Hora, nola engainatuko du kontxo txiribiton? Txiribiton, gauza bat egingo dugu. Ara, gera gaitezen leku honetan leku ona baita, eta idatz dezagun iruren artean zuk pankrasiri emango diozun poema bikaina. Tira, eseri gaitezen. Eseri, txiribiton. Idatzizakikek, nik espiat hortan parte hartu nahi. Kaixo, pankrasi, politori. Zure bilak entozen, pospolin. Zein gauza politak esaten dituzun? Eta oraindik ere politagoak entzun behar dituzu. Ara, txiribitonek idatzi duen poema bat irakurri behar dizut segidan. Txiribitonek? Bai. Txiribitonek, bai. Bai. Oso itxura ona ez dauka. Baina mutijo jatorra da eta fina. Oso jatorra eta zintzoa gainera. Bai, eta eskuzabala eta leiala eta... Nik uste zenarrona ingolukela txiribitonek, ez da? Tira, irakurtzera, noakizu berak idatziriko poematxoa. Kar! Mirri! Neronek irakurriko diat. Tira, berak ere ondo irakurtzen dut. Ea. Baratzean den klabelin xuriena? Ene bihotzeko azukre koskorra.
Nola ordain zuganeko zorra? Izonik lore guztietan preziatuena? Zure begira arnaz dugu, argi diztiratsuak zure begiak, itzul bitez, onan ondiren neriak. Ez dizaidaten egin, uko. Agur kutxun nire gozazaile, ez ote zaituzekula izango, dela Paris, Erroma, Durango, munduan edonon, betiko maitale. Zein zoragarria! Txundituta nago! Baina, lastima! Niri potoloa ez zait gustatzen. Potolo horrek malefante itxura dauka. Niri txikia gustatzen zait. Niri zuatxe egin zatzaizkit. Ederra egin duzu, Pankrasi. Gure txiribitonek hanka egin du. Ez dakit gozetutakoan itzuliko ote da, Txiribiton, baina zer gertatzen zait? Tira gizona. Txiribiton, Dios minaldu, ba. Ai, Jesus Maria eta Jose. Poeten mundu hau benetan xelebrea da gero. Zer gertatzen aserre lago nirekin? Txiribiton, favorez. Gehiago balio aldu Pankrasi edo zikin oso horrek. Gure inbesturretako adiskidetesunak baino. Jakina, adiskide. Ai, mirri eta txiribiton. Botalo! Mirri eta txiribiton, poetak poetekin. Eta bailazoak bailazoekin! Eta guazen lehen bailen hemendik, danak burutik jota gelditu aurretik. Guazen! Horixe! Zatozte azkar, Fontxo, zatozte. Bagoaz, mirri, bagoaz, enpresa duzu horregatik. Ez zaigu ez oso ondo joan gurea gaurko poesiaren munduan, Txiribitoni batez ere. Dena den, Pankrasi harrapatu ezkero, gaizkio, Agian bai. Eta ez da hori problema bakarra. Poesiaren munduan gainera ez dugu jostailurik batere aurkitu. Beraz, beste lekuren batere harakatu beharko dugu. Oraindik horrelakorik. Pasa dituztenak pasa ondoren, bazterrak miatzeko prest. Nora zoazte orain? Ze? Datorren larunbat arte ez dugula jakingo? Izarrak direnean ilunperik ez eta zerua irrifarrez. Ai, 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 zerua irrifarrez. Ai, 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 zerua irrifarrez. Uda
berri denean, tristurarik ez eta lore denak kolorez. Ai, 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 lore denak kolorez. Ai, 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 lore denak kolorez. Eguzkia denean, olaturik ez eta itxasoa arrainez. Ai, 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 itxasoa arrainez. Ai, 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 itxasoa arrainez. Aize goxo denean, berondirik ez eta mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez. Ai, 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 mendian atseginez.